Argiaren podcastak. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Traktorek hartu dituzte errepideak eta hiriek ere bai, irudi indartsuak osatu dituzte benetan, ba, sektorearen arlo ezberdinek bizi duten egonezina azaleratzeko baliatu dutena. Kontua da batzuk dena irauli dadin nahi dutela eta beste batzuek denak bere horretan jarrai dezan. Bueno, hor sakonduko dugu gaurkoan, kontuan kontu lehen sektoreak protagonismo irabazi du azken asteetan eta kontsumitzaileak, herritarrak interpelatu egin gaituzte. Horixe dugu gaurko hizketa gaia eta horretarako Gotzone Sestorain baserritarra dugu egun harria saioan. Ongi etorri, Gotzone. Kaixo, eguerdion. Zer moduz, azokatik omentzatoz. Bai. Beraz, notizi fresko-freskoak ere behituzu gurean. Bueno, notizi berririk ez, betikoa, azokan. Aurkezteko zaitut eta esango dugu etxalde baserretar mugimenduko kidea zarela eta protesta giro honetan ba, dokumentu interesgarria atera duzuela beste eragile batzuekin batera. Otsailaren hasieran izan zen hori 140 bat eragile bilduta Nafarroako gobernuari proposamen zehatzak egin dizkiozue elikadura burujabetzan pausoak eman ditzan laborantza intentsiboa pixkanak alboratu eta agroekologiarantz egiteko bueno, labur-labur esan ezkero. Berehala helduko diogu dokumentu horri eta proposamen horri, baina aurretik kaldean dugunari heldu nahi diogu, hemen entzulein abardura txikitxe bat egingo dugu eta kontua da, bueno, gure saioa grabatua dela, beraz, ez dugula agian aktualidadeari loturiko edo azken berririk izango, helburua ere gainera ez da hori, irakurketa zabalago bat egitea da helburua, beraz, bueno, hori jakintzat ematea behintzat nahi genuen. Gaiari patxada pixka bat gehiago zelduko diogu eta traktoreak errepideak hartu dituzela aipatu dugunez, horixe ekarreko dugu. Hartu dituzte, baina denek ez dauzkate aldarri berdinak ez da Gotzone? Ez, koktel bat da. Osea, da aldarrikapenez betetako heltze bat, eta nik uste dut hor parte hartzen, mugimendu horietan parte hartzen ari den jendea gainera oso anitza, era askotakoa dela. Nik Nafarrokoari buruz esanen dizut, ean bada traktorista haundiak badira, etxalde haundiak dituztenak, baina baita ere hurbiltzen ari dira abeltzaintza estensiboan dabilen jendea, eredu iraunkorragoetan ekologikoan ari den jendea, denetatik sekulako naste borrastea dago. Eta zerk eraginda da naste borraste hori edo koktel hori nola osatzen da batean? Danak zabiltzatelako kalean? Bai, bueno, dabiltza zeren Nafarroan esate baterako eredu iraunkor batetan ari garenak eta elikadura burujabetzaren alde posizionatzen garenak ez gara atera, oraindik. Ez dakigu noiz arte, baina momentuz ez gara atera. A ber, nik uste dut, sartu beharrean zer eskatzen duen bakoitzak eta zer ez duen eskatzen, igual kokatu egin behar da, zergatik gertatzen ari den hau denak. Argi dago, badagoela haserre orokor bat, ezinegona, eta haserre eta ezinegon eta horren atzean badago ba, bizitza duin bat eraman alitzateko nekazaritzatik gero eta zailagoa dela. Baina hau ez da oraingo kontue. Hau da, aspalditik datorren zerbait. Esan behar da, gure nekazaritza gidatu duela azken ba, 30 urteetan, azken hamarkadetan, Europako nekazaritza politika bateratuak. Hori dago batetik. Eta bestetik dago merkatu arloan ba, eman den liberalizatze prozesu bat. Ez? Izan merkataritza ba, askeko itun desberdinak eta baita ere merkatu mailan eman den desarautze prozesu bat. Eta horrek ekarri ditu, ekartzen ari den, arazo guztiak. Gainera, horreri gehitu behar zaio, azken urtetan, bueno, urte askotan, saldu digute, ongi bizitzeko eredukto produktibista jarraitu behar genuela. Hau da, asko eta merke produzitu behar genuela. Hori da,
behin eta berriz zabaldu digutena. Batzuk sartu dira bide horretan, beste batzuk saiatu gara hortik eskapatzen, edo ez dakit beste bide alternatibo batzuk lantzen, baina zein da kontua? Gaur egun kontua da, produzitza gero eta garestigoa dela, eredu horretan erregai fosilekiko izugarrizko menpekotasuna dagoelako, eta kanpo insumoekiko ere bai, bai izan ongarri kimikoak, izan pestizidak, edo abeltzaintzan kanpoko pentsuen dependentzia, ez? Hori garestitzen joan da, merkatu espekulatibo bat badagoelako hor baita ere, eta garestitzen joan da, lehorteak egon direlako tartean, beste arazo geoestrategiko batzuk ere, Ukrainiako gerra, eta horrek ekarri du, lehendik estutzen ari baldin bazien bazterrak, horrek oraindik gehiago larritzea jende askoren egoera. Ta horreri gehitu behar zaio, Europako nekazaritza politika bateratuak, dakarkien burokrazia karga guztia ikaragarria delako, hortik egia da, diru bat dator, subentzioak datoz, subentzioak esan behar dut, ez direla, guk bizira unai baldin badugu, gaur egun sektoreak, berdin dio zein bizira unai baldin badu, diru laguntza hoie behar ditu. Osea, horretaraino iritsi gara. Prezioak ez dutelako kubritzen, kostuak, ez? Orduan, hor, naste borraste guzti horretan, ez? Hau lertu eginda, ez? Eta lertu da, ikusten zen, sistema bat goia jotzen ari zela, aspalditik ikusten ari ginen zerbait, oneri guztiari gehitu bertzaio gainera beste elementu bat ez duten aipatu, eta da eredu honek ekarri dituen ondorioak ingurumen arloan. Lurrak antzututa daude, urak kutsatzen ari dira, bultzatu diren sistemak ur kontsumo ikaragarriak behar dituzte, eta gero daukagu larrialdi klimatikoa, eta biodibertsitate galera, eta hori dena, ez da? Orduan, hor daukagu koktel oso bat, ez? Orduan, ze ondorio atera dezakegu, eta nik uste dut gaur irakurtzen aritu naiz pixka bat gainetik Genofaren artikuloa, argiako aldizkarian atera duena, esatera dator, sistema batek utxe egin duela. Nekazaritza politika bateratua asmatu zen, ustez, helburua zen elikadura segurtasuna bermatzeaz aparte, kontsumitzaileak elikagai merkeak izatea, eta hori gaur egun ikusten ari gara, ez dela, hori ere ez dela betetzen, eta nekazaritzak edo nekazariok bizi baldintza duin batzuk izatea, eta hori ere ez da betetzen. Egon dira modifikazio edo aldaketa pila bat historian zehar, sortu izan du dituen arazoak konpontzeko, baina sortu duen, jarri dituen bitartekoekin, soluzionatu beharrean, oinarrian dauden arazoak joan da gehiago komplikatzen gauza eta arazo gehiago sortzen ez. Nik uste dut, iritsi garen momentura iritsi arte. Momentu horretatek egingo diogu, zehaz diagnosia egin diguzuna, eta ikusita zenbat arlo diren nahi gisa bete ez direnak edo, eta horrek eragin duela gainezka egitea edo austura batera aipatu duzu, badago atzera buelta egiterik hortik edo hau... Nik uste dut momentu hau erabili behar litzatekela benetako sako azterketa eta eztabaida bat emateko. Baino beldur naiz ez ote den horrela izanen. Nire ustez... hau kapitalizatzen ari den indarra da agroindustria, batez ere. Ez nahi sartuko eskur nola da, eskuin muturrekoekin eta horrelako gauzekin. Agroindustria batez ere izango da, baina ez bakarra. Ez, badaude beste interes batzuk ere, baina niretzako hemen zea potentena, hau katalizatzen leginduko dena agroindustria eta agronegozioa da. Zergatik, Europan bazetorren eztabaida baten ondoren ikusten zelako goia jotzen ari zela, norabide aldaketa baten abia puntuan geunden. Hor sartzen da, baserritik maira estrategia edo biodibertsitate estrategia bezalakoak, eta ingurumen arloan
oraingo nekazaritza politika bateratuan, aurten hasten delako etapa berri bat, ba, hainbat aldaketa proposatu egiten ziren. Ba, ingurumen arloan, ba, zuzenketa batzuk emateko. Claro, ze gertatzen da? Aldaketa hoiek gainkarga bat ekarri, ba, ekartzen dio nekazariari. Eta honetaz, baliatzen ari da agroindustria zertarako, ba, bere aldarrikapenak ere eta bere presioa ere sartzeko. Eta ja ikusten ari gara lehenbiziko pausoak Europarenak zein izan dien. Aste honetan bertan aipatu dute, ez? Helburuetako bat, baserritik mahaira estrategia horrena zen, pestiziden erabilera 150 jaistea. Eta hori da justu atzera bota den lehenbiziko puntutako bat. Baina aldarrikapenetan beste aldarrikapen batzuk badaude. Aldarrikapenetan esate baterako ba, Konfederazion Peisan eta LB eta hemen ba, Bizkaitarrak eta bueno, eta eragile gehiago ere, eta gu Nafarroatik ere ba, manifestoa sinatu dugunak eta Europan ere beste ahots batzuk eskatzen ari garena da ba, elikadura ateratzea merkataritza libreko itun guzti hoietatik. Osea, hoiek etetea, negoziazioak etetea, eta ikusten dugu beharrezkoa elikadura hortik ateratzea. Badago nola baiteko hipokresia bat Europan. Ingurumenaren aldetik aurrera egin nahi dugu, baina ez dugu planteatzen esate baterako elikadura burujabetzan oinarritutako estrategia bat. Hori ez da planteatzen, jarraitzen da merkataritza librearekin, hor dauden itun guztiekin eta horrek arazoak sortzen ditu. Orduan ikusten dut alde horretatik ez dugula inolako aurrera pausorik emanen. Aipatu duzu agroindustriak katalizatuko ez duen eztabaida bat dagoela emateke. Nun edo nork eman behar du eztabaida hori? Ba, nik uste dut gizarte osoan eman beharreko eztabaida bat dela. Hemengo instituzio, bueno, Europan eman behar du noski, eman behar du estatuan, baina hemen ere Euskal Herrin eman egin behar du. Eman behar du gure gobernuetan, ez, gobernu autonomikoetan, udal, udaletxek ere badauzkatelako kompetentziak arlo honetan, sindikatuetan, nekazari elkartetan, gestio enpresetan, arlo guztietan, nik uste dut eztabaida bat eman beharra dago. Eta da, lehenbizikoa, ze elikadura eredu nahi dugu gure herriarentzat. Hoi da, lehenbiziko galdera. Eta bigarrena, elikadura eredu horreri lotuta, ze nekazaritza eredu nahi dugu. Ikusita, ze bateko krisiak dauzkagun, ez dago krisi bat, baizik eta askotariko krisiak dauzkagu, ez da? Orduan, horrei zintzoki erantzun beharra dauku. Ez gaude oraindik momentu horretan. Zeren nik ikusten ditut hemengo instituzioa, bai Nafarrokoa eta bai erkidegokoa, eta baita Estatu Espainiarrekoa, ba, partxe jartzen. Ez? Aber, nola zego xoki emango dizkigu nekazari eta beltzain hauei, ba, beren kexuak alde batera utzi ditzaten. Pixke baten lasitu daitezen. Hori da. Hori da. Bultatu daitezen baratzetara. Hori da, eta betikoan jarraitu dezagun, ez? Osa, deus ere, gauza undirik mugitu gabe. Eta hori da ikusten dutena, oraindik ez gaudela puntu horretan. Baino bai, horren beharra nik eta pixka bat guk egiten dugun diagnostiko hau egiten dugunok, ba, konpartitzen duguna. Ez da bai da, hori behar beharrezkoa da. Erabaki egin behar delako. Noruntz jo behar dugun. Zuek horretarako, lehen ere aipatu dugu, sarrenen aipatu dugun bezala, neurri sorta zabala aurkeztu duzue, 140 eragileren artean, otsailaren 8an okerrezpanago, Nafarroako elikadura burujabetzaren mugimenduak manifestu bat aurkeztu zuen. Neurri horiek guztian hartuta, Nafarroako gobernuan. Zein dira eskatzen dituzuen neurri zehatzoiek edo gogoeta bat eskatzen da, baina zuek eskatzen dituzue hartu behar diren bere alako neurri batzuk, zein zehaztuko zenituzke edo baten batzuk bereiztekotan?
Bai, bueno, lehenbizi argitu behar dut, hau Nafarroan kokatzen dela. Bai. Etxalde tartean dago, baino beste hainbat eragile badago. Baina aurretik esango nuke, etxalde berak ere Euskal Herri osoko markoari begira, baduela bere plan bat. Ez? Goera oneri edo norabide aldaketa horretan. Orduan, hori argituta joanen naiz Nafarroara. Hori, eta nik ere aprobetxatuko dut, jake aipatu ditugun eragile morloa dagoela, ba, pixkate irudi bat egiteagatik edo, ekoizle elkartea daudela, sindikatuak, kontsumitzaile elkarteak, ingurumen erakundeak, ekologistak, lurraldearen aldekoak, bueno, ezaugarri desberdinak baltan ebiltzen dituen talde bat dela. Bai. Aston da, eta, itzamango dizut bai. Bai, eta udaletxek eta kontzejuk ere bai, badaudelako zenbait. Bueno, hau da, duela hiru urte, hainbat eragile elkartu ginen, lehenbizi egin genuen Nafarroan erradiografia bat, pixka bat, aztertzeko, elikadura burujabetzari begira, baze egoeratan geunden. Eta indikadore hoien arabera, atera genuen ondoriotako bat zen, Nafarroako sektorea, etzeguela pensatuta tokiko likadura sistemak hornitzeko, edo tokiko konsumo beharrak hornitzeko, baizik eta erantzuten ziola beste toki askotan bezala merkatu globaleko, bueno, merkatu global horretara. Beste ondorio bat atera ginuna zen, ikaragarri intensifikatua den sektorea daukagula Nafarroan, bai nekazaritzan eta bai abeltzaintzan. Nekazari galera ikaragarria egon dela azken urteta, baina hori Europa osoan gertatu da, ez bakarrik Nafarroan. Eta gainera, ba, desagertzen joan dena dala justo nekazari txikie eta ba, igual jasangarrina zena, ez da? Eta errentagarritasun eza hori aspalditik bizitzen zela. Orduan, parametro guzti hauek aztertuta, bueno, ba, pentsatzen jarri ginen, aldaketak nondi joan beharko luketen. Zeren, horiek nola baitere dira, amarkada askotan eramandako nekazaritza politika batzuen ondorioa. Aurretik ja hori dena esplikatu dut. Orduan, irurogeita lau neurri proposatzen ditugu manifesto honetan eta 64 hauek daude sailkatuta 6 bloketan. Lehenbiziko blokea izango litzateke ontasun komunak edo esaten dena lurra eta urak, zen guretzat hoiek rekursoa baino gehiago guztion ondasuna delako. Arlo horretan Nafarroan sekulako arazoak ditugu, urarekin batez ere, kutsadura hegoaldean sustatu den nekazaritza eta beltzaintza ereduarengatik kutsadura maila ikaragarriak ertatzen ari delako, ur asko dago baino kutsatua, eta hor ikusten da nekazaritza industrialari eta beltzaintzari ja jarri behar zaiola muga bat. Ez? Eta gainera hasi behar dela desintensifikazio prozesu batetan. Desintensifikazio prozesu horretan planteatzen duguna da abeltzaintza industriala 40%-ean jaitsi behar dela. Eta zeren Nafarroan esate baterako adibide bat jartzearen, hau nondik datorren. Txerri hazkuntza ikaragarria dauku. Kalkulatzen da 800.000 txerri gutxinez azten izanen dela, baina hoi ez dago Nafarrora bideratua, baizik eta esportaziora nagusiki. Ez? Txerri azkuntza horrek sekulako ur konsumoa du, baina aldi beren zereal konsumoa. Horrek esan nahi du, bertako konsumorako beharko lirateken ura, lur, azalera, eta diru laguntzak ari garela esportatzen, kanpora bidaltzen. Ez? Orduan, eta aldi berean lurra kutsatzen eta ura kutsatzen. Horregatik eskatzen dugu eredu horrekin bukatu egin behar dela eta 2030-era begira kabaina, osea buruak, abelburu o animaliko purua erdira jaitsi behar dela. Horregatik jartzen dugu data o zea hori, numero hori. Eta
esaten dugun beste gauza bat, kontutan hartuta zeharazoak ditugun, aprobetsatuz, baserritik maira estrategia Europan martxan jartzeko asmoa zela, hor markatzen diren helburuak betetzea proposatzen dugu. Osea, horretarako, Nafar gobernuari eskatzen genion, beste goz batzuren artean, hori planifikatu egin behartzela, nekazarien esku ezin delako utzi hori, eta planifikazioak zer esan nahi du? Esan nahi du formakuntza, esan nahi du akompainamendua, esan nahi du birrantolaketa hori diruz lagundua izatea, guzti hori. Zer gertatzen da? Nafar gobernuak ez dituela bitarteko, ez du jarri bitartekorik orain arte binipin helburu hoiek lortzeko. Hori zen adibide bat. Kontsentsu zabala lortu duzu, eh? Asko kosta zaizu horretara heltzea, oso neurri zehatzak proposatu dituzue, eta alako eragileko puru handietan mugituta, erres identifikatu dituzuen neurri horiek? Bai, zeren parte hartu dugu batez ere nekazari jendeak, eragile desberdin eta gabiltzan nekazariak. Eta eredu jakin bat sustantu nahian gabiltzan nekazariak. Ordun arazoak oso argi identifikatuta ditugunez, soluzioak ere identifikatzea erreza izan da. Eta izan ditzazke zuen oztopoak, alegia desados daudenak ere izango dira? Daukagun arazorik handiena da hemen aipatzen diren tresna hauek aplikatzeko, ez? Claro, ausardia handia behar da. Hemen proposatzen dien tresna batzu daude Nafar gobernuari zuzendua, baina beste batzuk udalei. Mm-hmm. Badaude udalak ja martxan jartzen ari direnak hainbat neurri, baina ez denak. Adibide bat jartzearren. Komerzializazio arloan esate baterako eskatzen genuen tokiko merkatuak sustatzea, ez? Merkatu agroekologikoak. Hori leitza baten, agian erreza izan daiteke, edo Elizondo batetan, zergatik, udalak horren alde dauzkulako. Baina Lizarran, izugarrizko arazoak dauzkagu gai honekin. Adibide bat. Jartzeko. Mm-hmm. Orduan, honek zer eskatzen du, proposamen hauek denak aurrera ateratzeko, claro, indarkorrelazioa gure alde uki behar dugu. Eta gaur da, eguna, indarkorrelazio hori ez dagoena gure alde. Egun hauetan mobilizatzera atera diren jende asko eta asko, seguraski ez datoz bat, hemen proposamen batzuekin bai, ziur bai, baietz, baino desintensifikazioarekin seguraski ez. Ulertzen da, orduan, hor da daukagun erronketako bat. Nola lortzen dugun, bai nekazaria eta bai instituzioak eta gizartea horrelako aldaketa baten alde. Nafarroan kokatuta, Nafarroan nonbait kokatzeagatik eta ez oso eremu zabala edo hartzeagatik, nola ulertu daiteke nekazariak eta irudi bezala balen badira inguru giroan bizi direna, beraz horiekiko sensibilitate bat dutenak eta horren osasuna behar dutena beren jarduera burutzeko, nola ulertu daiteke alako kontraesanak edo zuen artean ere eredu hain desberdinak izatea helburu? Hoi urtetako kontua da, hasieran aipatu dut. Hemen sustatu da eredu produktibista bat, eta eredu produktibista hori lotuta egon da ongarri kimikoei, pestiziden erabilerai, antibiotikoen erabilpenari, antibiotiko pila bat erabiltzen da beltzaintza industrialean, eta horrek gure osasunen eta ingurumenean ere ondorioak ditu. Eta, klaro, zuk ja jende bat urtetan ohitu duzunen bide horretan, orain jende horreri eskatzen badiozu aldatzen hasi behar dula, ez da erreza. Hor pedagogia asko egin behar da. Askotan erabiltzen ari da, horregatik mobilizazio hauetan nik entzuten ditut, baina erabat aldarrikapen, baina kontrajarriak, ez? Alde batetik eskatzen da, ingurumen neurriak malgutzea, ez da? Eta bestetik esaten da, kalitatezko produktuak eta elikagai osasuntsuak ekoizten direla. Lertzen ordun hor, erabiltzen ari dira gauza, baina oso modu interesatuan.
Gero hor lanak izango dira ziurrenik, ez? Kalean bat egitea agian kasu honetan errezagoa da, gero mai baten bueltan jarretakoan eta hortik neurriak ateratzea, baliteke, bueno, horretara ere heldu beharko da, baina geixiago kostatzea. Zuek, aipatu izan dituzun beste kontu bat, merkataritza askeko itunak dira, horiek etetea era eskatzen duzue. Azalgo diguzu pixka bat? Adibide bat jarri behar dizut, gu hartzaia garelako. Eta guk, koizten ditugu, bueno, eredu iraunkor batetan ari ga lanean. Eta, ba, Nueva Zelandarekin, esate baterako, badaude itunak, orain, ba, negoziaketan ba, berritzen ari dira. Eta, ze gertatzen da, ba, Nueva Zelandatik ekartzen baldin badute, ardikia, ba, ardikia zarin izenean, ardiak edo aixuriak, edo esnekiak, karri behar dituzte asko zere prezio bajugotan. Horrek egiten duena da, hemen merkatuko prezioak erabat jetxi, ondoratu egiten ditu. Eta horrek ekartzen do, gero, ba, abeltzainari ezpagatzea ba, kostuen araberako prezio bat. Baina hori gertatzen den bezala, ba, Nueva Zelandatik ekarritako zeakin, arkumekin, Mercosur adibidez asko aipatzen ari den beste zeo zerret da, ba, han aragi pila bateko izten da, bai Argentinan eta bai Brasilen. Eta asko zere, nola da, merkego hemen baino. Handik, barra-barra, ekartzen baldin bada, behikia, ez? Ba, horrek hemengo prezioak ondoratu egingo ditu. Gertatzen da, barazkiekin. Barazkiak esate baterako ekartzen dira, ba, beste toki bat, de beste toki batzutatik ekartzen dira Marruekosetik, ekartzen dira frutak edozein tokitatik, Sudafrikatik, Txiletik, eta ikusten dugu askotan ba, hemengo prezioak beratu behititu egiten dituela, eta horrek ondorio bezala ekartzen du gero nekazariari azalera handiak eta bitartekariek oso prezio bajuk eskaintzea, eta askotan haitu izanen duzue. Ba, Valentzian igual tipulak ez jasotzea eta zuzenean lurperatzea. Edo naranjak ustea zuhaitzetatik erortzen. Orduan, merkataritza horren denan atzean, ez, hori da dumpina esaten dana. Guk ere egiten diogu beste batzuei dumpina, ez? Zeren Europatik esportatzen da baita ere elikagai pila bat, eta dumpin egoera horiek ematen dira Afrikan, ematen dira Asian, ematen dira beste tokietan ere. Frantzian izan da horren gutxi ere. Ez zituztela mugak itxi nahi, ba, bueno, batetik kartzea zutelako nahi, kanpotik kartzea zutelako nahi, baina beraiek esportatu bai, beraz. Hori da. Baina hori da merkataritza askearen ondorioa. Horregatik guk esateu, elikadura merkatuetatik atera behar da. Eta elikadura burujabetzaren bidea garatzen hasi behar da. Guk, nekazariok, ekoiztu behar dugu bertako beharrak asetzeko, ez merkatu global horretarako. Eta ordun lortuko dugu, ba, hemen prezioak finkatzerakoan gure kostun araberakoak izatea. Bueno, gero merkatuak ere arautu behar dira. Horregatik hitz egiten ari da orain hainbeste, ba, elikadura katearen legea, ez, hor neurriak jartzeaz. Baina bide horretatik joan behar dute soluzioak. Posible ikusten duzu ezagite Euskal Herri mailan edo agian lurralde, baina mai batzuk egituratzea alako erabaki zentralizatuak edo hartu itzazketenak? Anlegia, bertako elikadura burujabetza garatzeko bertan erakunde batzuk sortzea edo nahita nahi izan beharko du kanpoko eragina edo kanpoko lotura batzuk nahita nahi izan beharko dira? Bertatik has daiteke ja. Horregatik guk esate baterako proposatzen genuen neurrietako bat, Nafarroan zen, elikadura kontseilu bat sortzea Nafarro mailan. Eta eskualde mailatan ere egin daiteken zerbait da. Zertarako, ba, hain zuzen ere hasteko planifikatzen, ez? Elikadura sistema lokal hoien eraikuntza. Zeren horrek eskatzen du eragile askoren parte hartzea, ez? Hau ez delako nekazarien kontu bat bakarrik, baizik eta gizarte osoarena, ez? Hor behar da bai komunitatetako erakundeak, udalak, behar dute gestio zentroak, hor dauzkagu ba
askotan gaina enpresa semipublikoak, eta hauek nik uste dut beren jarduera eta beren lana zuzendu behar lukeala hain zuzen ere norabide honetan, ezta. Eta ari baldin bagaina gara gainera eredua aldatzen hasteaz, ba hor importantea da guztiak inplikatzea. Ezin do izan alde bakarreko kontu bat, denen ardura da. Gizartea berarena ere bai. Ez? Gizartea berak ere apustu sendo bat, nik uste dut eta irmo bat egin behar duela, ba, bertako elika gaiak erostearen alde, baino batez ere eredu iraunkor bat erostearen alde. Piskat bueltatuko gara kalean da ditugun traktore pila horietara, eta orain momentuan bai, kaleak hartuta dabiltza, komunikabideak horien atzetik, baina nola espero duzu hartuko duela lur kontu honek, edo epe motzera begira zer gertatuko den honekin edo aurreikuspenik bai? Ba, nik uste dut lehen esan dut, emango dituztela goxoki batzuk, ez? Bai, hemengo gobernuek, ba, ja Nafarroan esaten hasi dira, eskakizun bat zen fiskal arloan, azken urtetan egon dira aldaketa batzuk, eta bueno, ba, hor gauzak malgutuko ote dituzten. Estatu Espainiar mailan bai esan dutela elikadura katearen lege horren barrenean neurri zehatzak hartuko dituztela inspekzioak barne, osea benetan isunak eta egongo dira eta kontrolatuago egonen da. Aldi beren burokraziari buruz eren hori da kexuetako bat. Hor ere aztertzen ari dira, ba nola simplifikatu daiteken mundu edo eremu hori. Eta jadanik esaten hasi dira, ba ingurugiro edo ingurumen arloan aplikatu behar ziren hainbat neurri, ba fleksibilizatzeko ere erabakiak aztertzen ari direla. Orduan, pentsatzen dut neurriak joango direla ez guk nahiko genukeen bidetik, batzu bai, batzuk seguraski bai, baino ez dela egongo guk benetan nahiko genuken ba, aldaketa erabateko eta erradikal hori. Bueno, esperantza pixka bat mantenduko dugu, baikorrak izango gara eta batedaki agian sortuko da kontseilurik elikadura burujabetzarena ere, eta eskatzen dituzuen neurriak eta lurrari loturiko neurriak, ba, poliki-poliki, gurean txertatzen joango direnaren aukera behintzat ez dugu itxiko gozune. Ez, baina nik uste dut oraindik asko lan asko egitea tokatuko zaigula eta asko borrokatzea batez ere. Ba, alde batetik ea ala den. Hori da. Gertutik segiko zaitu guztegu eta, bueno, ba, eskarrik asko gurean izateagatik, hementxe utziko dugu, ongi iruditzen bat zaizu. Bai, oso ongi. Plazer bat zurekin egotea eta bueno, gaiari alako ikuspegi zabala eskaintzea. Oso ongi, eskarrik asko zuei. Eta zuei ere entzule, ba, eskerrik asko hemen egoteagatik, eta ohiko oharrak badakizue gaurko saioa ere argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango dituzuela ikusgai, baita gainerako atal guztiak ere, eta hurrengo gaia heldu bitarte, ba, hementxe agurtzen gara. Ongi izan.